Bizkaiko Aldo Nagusiak nagusi azoka inauguratu zuen ostiralean. Topaketa hori zahartze aktiboaren eta belaunaldi arteko elkartasunaren Europako urtearen testuinguruaren barruan garatu da asteburu honetan. Pilar Ardanza gizartekintzako foru diputatua ere egon zen adinekoen aisialdiari, zerbitzuei eta jarduerei buruzko azokaren inaugurazioan. Urriaren 19tik 21 bitartean egin da bekeen. Aurten, Bizkaiko Foru Aldundiak belaunaldien arteko topaketa eta elkartasuna eta kontzeptu honi lotutako balioak sustatzen duten jarduerekin parte hartu du nagusia azokan. Jose Luis Bilbao Aldo Nagusiak inaugurazioan esan zuenaren arabera, pertsona nagusiek eta gazteek elkarrekin lan egitea eta kooperatzea, eta nagusi gazteok esperientziak trukatzea, baliagarria zaigu adin guztientzako gizarte inklusibo eta parte hartze bat lortzeko. Horretarako Aldundiak jarritako estanean aisialdiko eta aztialdiko hainbat aukera eskaini dira, tradizionalenak modernoekin elkartuta. Adibidez, zahartze aktiboren dinamika optimoen adibide bizia den ebanista erretiratu batek eskala txikian egindako tren makinen erreproduzioak erakutsi dira. Aldi berean, Bizkaiti Fundazioari esker teknologia berriek eskaintzen dizkiguten aukerak ezagutu dituzte gure nagusiek.